Bai ez, oso pozik sentitzen naiz, eraberin arro, ontxe bertan debuteko egunarekin akordatzen naiz, eta momentu hartan, enuke bela pentsoko gaur zifra honta zitzetzen eko ginenik ez, baina bueno, lan asko inde eta asko esfortzaute eta beti aurre inde, norbea kontuatza lanak behan fruitu ematetula. Bai ez, danetik bizi izen dugu eta bizi izen dute bai, ez? Momentu honak, momentu txarrak, eta danak balizu izen dibe, neuri zehose emateko, eta adibidez, momentu txarretatik ikasteko balizu izen dit, momentu hona disfrutatzeko aprobetxau ditut, baina orokorrin esango nuke gehienak momentu honak izen diela, eta egunen baten oin bidin datorren alabak galdetze nire poleko gauzetaz ni gustoa kontrobizkot historia hori. Bailen aipau dizut ez, momentu on asko bizi zen ditula, baina onenak niretzako azken hiru urte hauetan Europako sailkapen hori lortzie izen da, eta bat hola aukeratzekotan kopako final hori irabaztie izen zen eretako ez, Realakin titulu bat lortu deula, betela kontauleket etorkizunin, eta hortaz ere oso harro sentitzen naiz. Bai, zuk ezan bezala hasi nintzenin erdilek gisa jokatzen nuen, gero momentu bat aiau zen zentral bezala hasi nintzela, eta hasieran igual neurire kostau intziten, adaptatzie eta postu horrek behar dituen gauzek automatizatzea, baina denborin eraginez unetik eguna gustatu sentitu naiz. Nire helburue beti izan da taldi irabazten laguntzie, eta nik uste partiduro hortan intentatzetela edo sehasatzen naizela, eta esan bezala postu hortan oso gustatu sentitzen naiz, komodo, badi urte desente postu honetan jokatzen, eta esan bezala entrenatzailek nahi duen tokireko eukiko nau, ni beti prestoan gona izelako taldi laguntzeko. Bai, oso itxura ona auke zuk ezan bezala etorkizunek, baina etzat askore gustatzen etorkizunen behire hotie, gustat ezatena da egunerokotasune bizi, momentu disfrutau, oin arte bezala lanin segiu, nik uste taldik estabilitate bat lortu dula azken urte hauetan, eta helburue hoxe da ez, urtetik urtea aurreko temporadatan induna hobetzen alegin du, eta aurten hortatxe horitxe egiten nahi geha, momentu honetan hirugarren postuan gaude, Europan, zoritxarreko kopatik kanpo gehau geha, baina ala eta guztizte egoera oso hona da, eta hortatxe egongo geha, eta aldie oso gogotsua ho, eta eraberin ambizizoz. Hemen ez dago kanpo errexik, berregun garrena jokatzi etokatzen bazat aztontan Bernabeu da, eta obsesiona gabe ez, nik uste inberdeuna da entrenatzen ite duna zelaire transmitiu, eta hori iten bat dugu, nik uste enbait zunbat lortzeko gertu beti ongo gala, eta hortaxe ongo gara.